Banda Right, elkartasuna eta heziketa abenturak. Orain urte tardi gure ikasleak amets bat izan zuten. Banda Right autoproban parte hartzea eurak prestatutako ibilgailuarekin. Marokon egiten den elkartasunezko proba honetan nahitaezkoa da panda ibilgailu batekin parte hartzea. Eta amets hori gurekin irakasleokin partekatu zuten. Ilusio handiarekin gainera. Gure baietza jaso zuten, baina baldintzak ere jarri genizkien. Ikaslea konpromiso hartu zezaten, ibilgailuan erosketa eta izen ematea haien kontu izango zen. Beste guztian laguntzeko presta gertu ginen. Gero, antolatzen hasi ginen. Batzuk diseinuan, besteak... ibilgailuaren erosketan. Segundamano.com web atarian bat aurkitu zuten. Gasteizen zegoena. Ikasleak bertaratu, egiaztatu eta tratua 700 eurotan itxi zuten. Eta ikastetxera ekarri. Hori ordaintzeko, ikastetxean taberna kudeatu zuten, kamiseta jarri eta bat. Konprometituta zeude. Hornitzaileekin hitzarmenak lotu genituen. Eta babesleak aurkitu. Lan banaketa egin genuen. Baina ilusioak kutsatzen du. Eta lagun berriak egin genituen. Txambre desmetiaz, Baionako ikastetxearekin elkarlanean beste panda bat prestatzeko aukera bat azaldu zitzaigun. Horretaz gain lagun gehiago agertu ziren. Gobernuz kanpoko erakundeetan ibilioi den pertsona bat azaldu zen Raita egingo zuena eta elkartasunezko materiala zuena. Estazio fotovoltaiko bat 6 ordenagailurekin. Horrek pisua handia zuenez, 3 pandatan banatzea proposatu zigun, eta horrela egin genuen. Ibilgailua erosita egokitu beharra zegoen. Motorra, balaztak, esekidura, margotzea eta bar. Ikaslea taldeka eta bakoitzari bere eginkizuna eman genien. Panda prestatzen, automozioko departamentuko ikasleak eta irakasleak hartu dugu parte. Beste departamentutakoak ere aritu dira. Azkenean, Don Boskoko proiektu bat izan da. Eta gauza asko partekatu ditugu proiektu honetan. Elkartasunezko materiala bildu genuen, baloiak, errealeko elastikoak, poligrafoak eta estazio fotovoltaikoa. Hitzarmenak lotu ditugu, Errenteriako eta Pasaiako udalekin. Diru laguntzaren truke, ikastetxeetara joan gara, ekimenaren berri ematera. Bideo montai bat egin genuen, guztia azaltzen duena, eta QR aplikazioan ikusi daiteke. Ekimen honen berri, komunikabideetan prentsa ohar batez eman genuen, eta oso harrera ona izan dugu. Erreportajeak egin dizkigute. Egunkarietan, irratietan eta telebistan ere azaldu da gure lana. Azkenean, iritsi zen eguna, bai, martxoak 4ean abiatu ziren Maroko aldera, proban parte hartzera. Bertan ikasleak asko gozatu dute, eta bidean izan dituzten oztopei ongi egin diote aurre. Badakigu, beraien naiz gain, besteen pandak ere konpontzen ibili direla. Ikasteetxean ikasitakoa praktikan jarriz. Hau, azkenean elkartasunezko proba bat da. Eta 3. etapan eramandako eskola materiala utzi zuten, gu baino behar gehiago duen jendeari. Gure ikasleak bertan ikusitako egoerarekin sentsibilizatuta etorri dira. Oso. Eta ahaztuko ez duten ikasgai bat ezagutu dute. Elkartasuna eta heziketa abenturak. Eta bukatze aldera, esan proiektu honekin gure ikasleak hazi egin direla. Eta gu haiekin. Orain beste bideo montai bat moldatzen ari gara. Gure ekimena beste ikasle batzuei zabaltzeko. Eta ametsa egi bihurtu daitekeela erakusteko. Esperientzia hau oso aberasgarria izan da.